Eguzki Moreak duela 4 urte sortu zen, ikastola esparruan zeuden jokabide matxistei salaketa emateko, eta, hasierak zailak izaten ohi dira, espazio bat bilatu behar izan genuen, kontaktuak, irakasleen laguntza ere eskatu behar izan genuen, eta zuzendaritzaren babesa ere lortu behar izan genuen gitxinaka. Ekintza ezberdinak eginez, eta, gu ere momentu oso politak bizi, ikastola esparruan matxismo egoera hauek salatzeko eta hauek nolabait ekiditeko lanean jarraitzen dugu gaur egun eta oso harro. Urtean zehar egiten ditugu ekintza batzuk. Adibidez batzutan hitz egiten dugu gure artean eta eztabaidatzen ditugu ideiak. Eta beste batzutan taldean ez dauden pertsonentzat egiten ditugu ekintza batzuk eta egiten ditugu egun ezagunetan. Adibidez, martxoak 8 edo azaroak 25. Hurrengo urterako daukagun helburuak hauek dira. Lehenengoa, taldea handitzea. Holan, ideiak eta iritzi gehiago egongo dira eta tailerrak egiteko errazago eta hobea izango da. Bigarrena, urte honetan jorratu ez ditugun gaiak hitz egingo ditugu eta konponbideak aterako ditugu. Momentu honetan, mutilen eta nesken arteko desberdintasunak handitzen doaz. Adibidez, irainak, erasoak, genero rolen desberdintasuna, eta abar. Etorkizunalerako hau aldatzeko desberdintasun hauek apurtu eta ikastolan adibidez feminismoa zabaldu eta bakoitzak duen ikuspuntuak aldatu eta arazoneri aurre egiteko ekintzak egin. Eguzki Moreakekin berdintasunean hasten gara gizartea eraldatzeko.